Abia puntua, ez da soilik programa bat. Esperimentu soziala ere bada. Astero, 6 gazte ezberdin izango dira gure protagonistak. Eta saio bakoitzean, ez ezagunak zaizien errealitate ezberdinak bizitzera eramango ditugu. Helburua, errealitate horiei buruz dauzkaten aurreritziak apurtzea. Ez da erraza izango. Pilau. Ai, ama. Ai. Nei kriston mina aizaita ematen ikusteten hau. Ez oso gogorra dat. Itxaropentsu begiratzen diogu parean dugun erronkari. Gaurko gazteak baitira, biharko gizartea eraikiko dutenak. Eta nor daki, mundu hobe bat sortzeko bidean, abia puntua izan daiteke hau. Ni ez dut ezagutzen pertsona lodiak. Nun bizizea, Nere burutaz, lotzatzen naiz. Iruditu zitzaidan surrealista. ¡Qué fuerte! Baina eskemen zauz aurpegi emateko, ez filtroak eta edukazioa eukiteko. Esan zerbait erantzun bai, egon lasai, begiratu zer daukadanik barnean, ez du eratu azalean. Gazteak, ongi etorri. Zer modu zaudete? Ondo. Urduri. Bai. Pixkat urduri. Bai. Aste honetan, gorputz ez normatiboen gaia landu duzue. Bikoteka eta hainbat protagonistei esker, errealitate ezberdinetan murgildu zarete. Bizi izan duzuen hori ikustera etorri gara, eta batez ere etorri gara ikustera zuengan zerbait aldatu ote den edo ez. Nola sentitu zarete errealitate horietan murgiltzen? Ba nahiko, arraro egile ezan, nik gure kasuan, nik sorpresa bastanteko hartu nun. Bai, eta gauzazko aldatu zian, gure barnean ez, gauza beste ikuspegi batetik ikuste dituzu gauzak. Baina ondo, oso positiboa. Ikaragarria izan zen, eta azkenean egoera oso bortitza izan zen. Bai. Programan zehar galdetu genizuen gorputz ez normatiboekiko zenituzten aurreritziak edo oraindik ere dituzuen aurreritziak. Ez dakit, zuen ikuspuntuak asko aldatu dira? Ba, nire kasuan bai. Ba, azten ziren gauza batzuk kontetan tasaten nun. Ba, esageratzen ari da, esagerazioa, zero. Zero, behin bizita taulan ikuste oso, eta igual zuk uste zenun horrelakoa izango zala situazioa, eta da horrelakoa. Ba, nik uste bizideuna gandikan... Ba, nik usiko dugu, baina nik mutiloi dakat hemen. Maria eta Omelekin hasiko gara, Zuek Lara ezagutu zenuten. Bai. 29 urteko neska zarauztarra. Ostras, a ber, igual inkonstientzio nintzarian gaztio nintzala, segurunez baiet. Bai, lagun artean ez, baina kasuren bat bai sortatu zait, eta ez da gustokoa, ez da ondo ikusita da. Bueno, Omel, zemuz, ondo zaude? Bueno, urduri. Zer da gorputzez normatibo bat? Ez nuke jakingo izaten zer dan? Ez dakit, ni buru etortzen zait pertsonen bat eskurik gabe, hanka gabe, ez dakit, lodia, itxua, Ez dut pentsau. Neska, mutil. Ez dakit. Denetari. Kaixo. Da hemen tokatzeko. Kaixo. Kaixo. Apa, Omel eta Maria? Bai, gugea. Bai, kaixo, ni Lara naiz. Kaixo, Lara, Maria. Apa, Hore, Lara. kaixo. Zemoz? Ondo, berdin. Ondo? Mentxe, nik akondroplasia dakat. Kontroplasia. Bai, akondroplasia, eta, ni hori, fizikoki pixkatxiki hau naiz, baina pertsona normal bat naiz. Osasuntxu nago, bat 30 neurtzen dut, orduan gaurko munduan. Zailtasunak egunero... Bai, azkenean bai. Mundua ez dago egokituta bat 30 neurtzen duen pertsona batentzat. Hori, bai, normal. Asik eta uste horregatik gaudela hemen, nik oain basura bota behar dut. Basura, abale. Bai, behitu. Hau azkenean da, egunero inberdeten zerbait, eta, ni bakarrik ikusten zue. Ela izaiatzen, lagundun berko dazu. A ber, niko nahi emango diot. Listo. Eta, oain horrela, beste guztiakin.
Bueno, harritxuta gera unai zegile esan, Larak esan digunean, ja, zakarrontzia botatzeko etzitzaiten behin okurriuko, eta hori bai dela gauza bat gaina egunero inberdezuna, ez da? Baina, bueno, boin bere txaguaz eta berze sorpresakin aurkitzen gehan. Ez que zetaia txikia bizitzan oso eguneroko tasunekua, dala, basura botatzia, eta ezin du, oza, aldu, beretzako jarasoa da. Lehenengo aldia esan ikusten nula olako pertsona bat, eta harritu aintzian, zenun espero hain bajua izango zanik ez da? Ba, ongi etorri nire etxea. Zapalit. Atea iztakoan. Daki zerbait arraro ikuste zuen? Bai. Bai, ez? Bai. Beste mirilla txikioa dakat. Idatzeko? Posibilet. Bai. Karo, egokituta. Uste zuet dena katela pixka nire neurrira. Argiak, timbria, sukaldia. Sukaldia. Kostatu zait, 29 urte, nire neurrira honetxe bat ukitzia. Bai? Zer azkenean hori, beti taburete gainean. Ja. Eta txikitatikan... Bai, hau ja aurdunaldian detektatu zioten amai. Nire amak beti oso optimista izan da, hasieratik, nire aita ez, nire aitak etzun onartu, eta nik amakin bakarrik hasi naiz. Baina etzun onartu, esan ziotenian, hau da, ja tripantzaun dela... Bai, ja hasieratik. Nik uste bola bat intzitzaiola, etzun pentsatzen behak, gain hartu zion egoera. O ze izango zen, baina etzun parte hartu, etzun nahi gure familikoa izan da, bueno. Olako jendea gaur egun... Olako jendea ez da egunerokotasuna. Zuek, igual eingo zenuela pentsatzen zuen, edo beste jarrera bat eukiko zenuten... A ber, zemia da, onartu inberdezu. Ez que, bai, oso gogorra izan zen, Ez que hori egitea... Eta, adibidez, akondroplasia izakaro, nik inoiz ez dut entzun. Eta, normalki, hitza o enanismoa o txikiei... Nola deitzea da egokia o... Pixka komplikatua da, Azkenean, hau da enanismo mota bat, eta nik ulertzen da jendeak enano hitza erabiltzea, pixkat nahi deskribatzeko, nire insulto bezala erabiltzeko enanito, eta beti diminutibo horiek erabiltzen ditugunean, ja, pixkat ofensiboa dira. Nik adibidez, kaletik eta parraite dian eta gehiago sufritzen, nire onduan da honagatik, badakit baientzako inkomodoa dela momentu hori. Ardun, ni beti, por favor, no sufras por mi, ondokoai beti, lasai. Bai erabilet, baina hori, lagun batekin txikia dena enano esan dio, eta baina gaixotasuna dakan jendeai ez. Ba ez, hola, dere alfabetua mintzat ez da, ez hori erabili izan. Nahi alta nahi zela esatia bezala eskirutzei goza bat, hain basikoa. Baina lagunei, denok dakagu lagun bat, igual, pizkat basua dela eta zuazten zea, enano, eres una enano. Denok egin dugu eta... Ez que nahi zain basika, zintena? Ez esaten duena, gezur. Eta orduan, haurtzaro, ona zan zula. Nire lagunana, niretzako oso, garrantzitsua izan dela, zegero, 16 urtekin ebakuntza bat eukinun. Bai, azkenean, akondroplasiak daukan nolabait soluzio bakarra, da, luzapena egiteko aukera daukazu, bale? Hau da, guk daka autibia da perone, ez? Iteizue erditik moztu. Ostras, eta bai, zuetzea anteratzen momentua, baina gero bai. Orduan, erditik mozte izue, eta jartzeizkizue borni batzuk, zubi bat bezala. Eta egunero, tuerka batekin hori zuketxean inberdezu, buelta bat emate jozu, eta orduan, hor moztu ezun zatia, lusatzen juten da. Eta egunero, Egunero. Egunean da, milimetro bat. Baina oinez egin dezakezu? Ez, nik urpildun aulkian egon nintzen, sida erroda zen. Azkenean, problema bat eukin nuntze horrezurra etzan hasten, lusatzen nahi nintzen ezur hori etzan hasi, orduan, erabaki genuen ja, 2 urte hon nintzen, moitu gabe. Gurpildun aulkian, eta... 2 urte? 2 urte. 2 urte, totalmente dependiente. Bai, claro. Azkenean, bat 20 neurtzen nuen, oain bat 28, más o menos bizitza berdina da, 1,20, 1,28. Claro. Izan nahiko harritxuta inaiz geratzen gaurko, ez? Lanan etxiakin. Adibidez, hau niretzako platera garbitzen etxian nahiko komeri eukitza ditu zean atxerrin dela gatzet, ben ja, pentsa, eta kuriosi izango zen ez, bilok batea biziko baginan. Ulertzen dut, beraentzat, hori
beharrezkoa dela, baina eske ni etxe batea juten naz, eta komun hori topatzen dut. Baina, beretxia da horretikan, ez da beretxia. Baina ez dakit, panpinen etxea dirudi. Zu pentsatu bizitula 29 urte, etxe batean ez dagoela beratzea egokituta. Imagina oso oin etxean, 40 edo 50 zentimetro gitxigaz, eske egunerokotasuneko gauzakitea iruditzen zait imposible, oza... Bikote zen bat muga, ez da? Bueno, bazuen eguna hasi besterik etzen egin. Bueno, igual, pixat, moteldu, que yo tengo otro ritmo. Barkau, eta ni azkarri bintzen naiz, aparte. Zure gertatuko zaizu nola, altagozean, azkenean zure zankadak askoz luzago dira, neriak baino. Jendea te da kalea gu behitzea. Zuzate zulara? Bai, niretzako normala da, Osa, ez pentsa, bai. Bueno, arrarua, bai, desagradablia, pixkategile ezan, ezkenean ez zako mogu sentierazten. Baina, bueno. Oitu inbarko gea. Bai. Eta, Lara, kaletikan juten gaenean, o juten zenean, ze oztopo gehiago, o ze tokatzen zaizu sufritzea, o... Jo, ez dakit, adibidez, bankuak, ez dakit, eta gero, ez dakit, eskailerak igotzeko, hemen adibidez, hau nahiko altua da, hemen laguntza beharko nuke, zazkenean, hanka batekin bakarrik nahonean, ekilibrio gabe gelditzen naiz, eskailera mekanikotan adibidez, holako gauzak, kusiko zen ere kotxea. Eta zu gidatze zulara? Bai. Kotxe momentua xeleberri izan zan, ez genuen espero... Zuek zein pentsatzen zuen gidatuko gula? Daka txofer bat. Bai. A ver, baina, karo, izan behar dugu, kotxe aldatuta dagoela, porque, karo, sistema hori, karo, ez da iristen. Baina berak ezin du gidatu normala da txofer. Bueno, ekoiko du, halko du. Eta nola itezu gidatzeko? Pedaleta nola zanpatzen dituzu? Bueno, badana eskuakin iten dut, orduan, honekin azeleratzet, eta hemen dakaten palanka honekin frenatzet. Eta kotxe automatikoa, berez, ez dut beste zer gehiago ber. Lara al volante, seguridad garantizada, lasai. Arontzillo bat ematezu. Nik horra dibidez aurre iritza ditu, ni pizkat bildurtuta sentituko nintzen hasieran, baina gero... Iritxe gea. Buelta polita, Bai. Beitu, gauza da, karrua bultzatzeko problemik ez dut eukitzen. Baina gauza izatea, karga sartzen malin bat behian, gauzak hartzeko kapazitatea ez dakat. Osa, ez dut gero... Bai, beraz. Gauzak hartzea jun. Orduan, otarra izan berdu, bai o bai. Vale. Dia detaiak ez ziana konturatzen ez ziana fijatzen, ez da? Azkenean, mundu guzti egokitzea kriston salida da. Bai. Hartu izkiazu lau. Bai, bersi. Olain beharko nuke, adibidez. Hartu mobila, 68, 68 eman. Mobilakin. Goiko zenbakitara? Bai, justu, Osa, oso altu dago mak. Bai, 90. Venga, ba. Egile esan, harrituta inaiz geratzen, enekin hainbeste zailtasun eukiko genitunik supermerkatu baten. Gaina hori, ez dala kapritxon bato, ez da. Osa, hori da, beharrezko gauzak produktuak erosteko, ez da. Goiko baldata hilatzia, imposible. Eta baitare sartzeak orduan, iriki, hemengo gauzak hartzia. Osa, gula batzuk hartzeko, komeriak izan ditugu. Nahiko kuriosua eta xelebria da, baina bueno, guazen aurre honekin. Presidenta, hau, mantekia hori hartu mesedez. Hau? Hauxe, bai. Bai? Bale. No, ezkenik kriston gaizki zentutuko nintzen egile esan, ostra, ez dakit, etorri batematen pendiente, honbehar haizu, lagunduko jazu, ez? Imaginatu, bakarrikan zaudela. Imposible. Imposible. Baina hau, oso behian gelditzen malin lagundu berko jazu. Bai, atea jazu, mesedez? Ja, beko gauzak. Bai. Perfecto. Zu bakarrik ongo bazinan beste, bueno... Ba, laguntza eskatuko nion, edo bolkete. A ber, emozioak, ugari ditut baintxo bertan, tristura, pena... A ber, behar pena ez ditematen, zazkenean, bueno, a ber, pasatzen gauza dia eta listo, ez da, baina, jo, amurro emateu edo pixa tristuraz emateizu, ez da, azkenean, jo, berez bakarrikiti badaka, ulertzezu, osea, bi esku, bi hankadazka, eta berez gai da. Osea, gai da, nik ez da, osea, eskala iruditzait, pena, pertsonatek pena emateko, a ber. Larakin ordu batzu pasata gero, zerbait aldatu da zuengan, Maria Omel. Nik uste detena da, azkenean gizarteak pentsatu ordula gehiago olako jendean.
Osea, azkenean supermerkatuak, kotxeak, dena dago eginda, modelo, osea, jende modelo batei begiratuta. Eta azkenean, osea, gero ez da gehiago ikusten dira gauzak ez direnak normalak. Zazidez, zakarrontzia botatzak orduan, txipori pixkat bero eotia. Besteek, ze pentsatu duzu Laran errealidadea ikustean? Nire ustez gizarte berekoi baten gaude, eta egiten duguna da gugan pentsatu, gu oikoena gara, gugan pentsatu iten dugu, guretzat egokitu, eta Lara bezalako pertsonak alde batera dauz, eta ez dugu pertsona horietan pentsatzen, eta ondorioa, bideoan ikusi da, egunerokotasuneko zailtasunak. Nik ez nun ez da pentsau, baina nik uste bat, gaur egun ez da errealitate hori berez ikusten da. Emateu ez diela pertsona horiek existitzen, baina existitzeia... Bai, nik ikusten dodanean horrelako pertsona bat, ni bai plan esaten dodala, Jose Zaia, etxe egokitu gabeko horrelako etxe batean bizitzea, baina nik ez nun planteau eskailera mekanikoak igotzea, edo erosketan ditun zailtasunak. Irune, Jasone, zuek Aida ezagutu zenuten? Bai. Bilbotarra, iztuna, eta bera ere, noski, gorputz ez normatiboa duena. Bai, ia egunero egiten dut. Osa, a ber, eske normalean gorputz normatiboak gustatzen zaizkit. Ez, baina aitortu egin behar dut, eurek beraiei buruz barrein badute, ni ere gehitu inazela barrea botatzera. Ez dut inor ezagutzen, igual norbait hau itzoten... No, ez dakit, oin ikusiko gu, baina ez dakit. Bueno, goaz pixkat hau begiratzen. A ber, ez dakit, benetan... Kaixo neskak, hemen nago. Hini minuto falta zaizkito lan rutina maitzeko gain noa, bale? Bale, lasai, lehenengo amaitu. Jesus. Baina bere pesoak az... Bai, eski igual argaltzeko behar... Deseroso sentitu, bai. Nik ez nuen... Beno, banagoen behar neskak. Kaixo, Aidanaz. Jasone. Kaixo, Irune. Zer moduz, ez arete animatzen, kirol bizka bat egitera? Erropa hauekin eta zapatekin? Ez. Ez nuen imaginatzen zu... Zergatik, ba? A ber, ez que zure itxura batik... Zeba, nire itxura zeu, lodia nagoelako? A ber, lodia... Baina, ustez nahi dugu esan, ez teko zulako gorputz normatiboa o lankirola iten dunakin asoziatzen dugu. Bueno, baina lodia izatea ez da itxusia izan behar, adjetibo bat da, ni lodia naiz, baina kirola egiten dut. Arraroa egiten ala. Niri bai, arraroa bai. Bueno, baina kirola egiteko berdin du ze gorputza daukasun, ez? Bai, ikusi zaitu gorko makinan. Azkenean eskubidea berdina daukagu. Nire gimnasioan ez? Ez dut inoiz pertsona loi bat ikusi. Nun bizizea, oza. Etxeo barren, oza. Ez que, ni ez dut ezagutzen pertsona lodiak, ez dituz ezagutzen. Osa, da normala ikustea jende lodia, eta lodia ez dena. Igual kirola iteo, bueno, argaltzeko eta ondo sentitzeko, baita, ez da. Bai, baina... Osa, ez imaginau hor zoaz, eta lehenengo impactua izan pertsona argal bat, igual bai. Eta pertsona argal bat argal esateatik ez du esan nahi ondo daula, Pentsatuta, porque gimnasio ez da bakarrikan zu fuerte jartzeko, eta no sé, porque gimnasioa da azkenean zu zure gorputza zaintzeko. Bai hori, bai noski. Nik, bitxu, segurunez ezagutzen jutela pertsona lodillak, eta zu baino autoestima, eta seguridade gehiago dakaela seguru pertsona horiek, eta benetako pertsonak diala. Claro. Nik usteet pertsona lodioi aizeaztera como sentiarazten zatozera del mismísimo infierno. Nire iritziz, bai, zenik asko gizendu izan dudanean ezin da ezaintzagatik, hau da. Gaizki jan eta kirolik ezin, baina kasuak eta kasuak dauz. Ez. Osa, bera, azkenien pertsona argal bat izan gure bazu, azkenien gimnasioa jungo zea, eo dieta batzuk hartuko dituzuz. Nahi baduzu, argalde egon alizera. Ze gustatzen zaizue nire itxura, nire tipi, edo? Bai, arropa sopolita da, benetan. Aiene. Bai, niri gustatu egiten zen, baina ez nuen imaginatzen erropa hau erabiliko zenukela. Zergatik, ba? Nik ez nukelako jantziko, ez dakit, ni... Enagoituta, bai. Ni zure gorputza esan da, ez nuen hori jarriko. Zergatik nire gorputza? Igual zerbait handiagoa, ez... Ni bai lotu egiten nun, balodi egotea sedentarioa izateakin edo zeoz... Edo asko jatea. Bueno, bali hori ez du zertan horrela izan behar. Azkenean, adibidez niri,
txikitatik beti izan diate medikuan, zuk ez zara aktiboa, zuk mugitu behar zara gehiagi, ez dakitzer, mugimendu egin behar duzu, kirola protekatu, baina nik beti danik egin dut kirola. Eta inkomodagoa. Itxoi, utzi zeiten. Osa, tipa bat argala daolako ezin du jantzi... Baina ni arropena esan dut, zezken ni be gimnasia juten hasenean noa txanda landia hasta holan, Osa, ni holan jutea gimnasiara iruditzen zaiz super inkomodo. Baina super inkomodo. Ni hola juten naiz. Da oso komodo juten naiz, eta azkenian pertsona hori ere komodo dijualako dao. Baina ni iretzat egiten dut. Ez bakarrik, ez bere gorputzatik. Ni, ezken ni jendia esagutzetelako da, nahi kriston mina aizeit ematen ikusteten hau. Jasone, zuk etzen nuen birritan pentsatu Aidari esaten zenizkionak? Ez que ba, ez daka filtrori. Baina ber, ni pentsatzen dudana, ez daka filtrorik, azkenean, ni hori pentsatzen dut, nire gorputzan frogatu egin dudalako, ni txikitan pertsona superlodia izan nintzen, ni 80 kilo pesatzen dituen. Filtruak ez da Instagramen bakari jartzeko, azkenean filtruak ja pertsonak eukin berditu. Edukazioa, ez pentsatzen da izan ititu. Zauz aurpegi emateko, ez filtruak eta edukazioa eukitzeko. Ez gaude inor epaitzen eta ez sentitu epaituta, Ez gaude horretarako. Zuekin jasotako erreakzio horiek, gimnasioan soilik ez, Aidak beste leku askotan ere jasotzen ditu. Hori da, bai. Eta hori ikusteko, esperimentu bat egin dugu. Oso argigarria eta erreala. Oso bortitza. Super. Garraio publikoak bebai, diskriminazioa izateko lekua dira. Bale, neskak, babia, orain ikusiko duzu ez ere egingo dugu. Ezterreko gara bakoitzak leku batean, eta ikusiko dugu iaien jendeak zuekin, alaniekin esertzen den, eta ia nola doan. Ziur zauz? Inoski, tira ba. A ber, ez dut asko sinisten. Bueno. Marka jaso, baina ikusi behar. Probatuko da. Niri pizka zaila iten zait imaginatzea, baina, bueno. Niri be. Ni jasurra zela pentsatzen, eta ikaragarri eruditzen zait. Flipautan hau. Negar gura zartzen zait. Niri se me está haciendo muy violento. Es que es súper descarado. Gainera jende, ez du bat simulatzen, que va. Perdona, Oso bortitza. Baitu. Ai, badoa. Badoa. Ai, bai? Ya está, ya negar gura que no izan. Bitu, badago zentzudun bat bizitza hontan, baina niri iruditu zitzaidan violento. Ez egaski gaude. Baina bildurra mateit, gizarte bestela gaude, desastre. Iruditu zitzaidan surrealista. Ez esaten diate hori gertatzen dela, eta nik ez dut ez da sinesten a priori. Nik gelditu nintzen. Zuk imaginatzen baduzu, pertsona lodi bat, ze imaginatzen duzu sofa batean bizi dela. Homer Simpson. Beti dariak edo donutzat jaten, ez dakitzer, eta etxan da. Baina hori ez da, behintzat nire bizipena ez da izan holan. Nire iritziz bai, azkenean diabetesa eta arazo kalte gehiago eukin dezakete, ordu nik bai etzezango nuke. Normalian ni uste bai ez. Azkenean gaixotasun bat da. Gaixotasun bat? Uste bai ez. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina badago oso famatua den marka bat ze batidoak edaten dituzu, proteinazkoak eta delakoak. Hasi nintzen hori frogatzen eta pilo argaldu nintzen, batean ez dakit, egagian 20 kilo gutxiago edo. Eta guztia, ze guapa zau, ze ondo ez dakitzer. Joan nintzen mediku batera eta esan ziren gibelan problema bat, arazo bat neukala, oso larria, eta edo mozten nuen elikadura hori eta maitzen nuen batidoak edaten, edo bestela txarto amaituko nuen. Ez, egia da batzuk baietz, baina pila bat faktore dauz, adibidez, hipotiroidismoa eta barordun janarian mitoa. Ez bakarrik asko jatea gaitik, ez, igual bizitza habitu txarrak dituztelako. Niri gertatzen zait adibidez, ez ezaguna den norbaitekin jaten dudanean, ez nago eroso. Beldurra daukatian besteok zer pentsatuko duten edo, ja ikasita daukadan, eta
ez dakit, lotxarekin jaten dut, ez dut nahi dudan guztia jaten, askotan gertatzen zait hori. Argalaren plantak egiten dituzu, ulertzen duzu, holan, utziko dut pizka bat holan, haiek pentsatzeko guztiaz duala jaten. Ze fuerte hori, zan duen azkenengoa, gutxia dojan... Eta lotza sentitzen du jatean. Bitu, adibidez, baita hor, gizartia dakaun arazo handi bada, pertsona batei, ze argaltzauden. Eta da, batzutan da, piropo bat bezala, eta pertsona hori agian, bai, pixu asko galdu dezu, argaltzaude, baina zoriontsu zaude, ondo zaude. Hortzai. Borja, Ari, uste dut zuek ere harrituta gelditu zinetela zuen errealidadean protagonista ezagutzean. Bai. Asko. Xabi Zanbera, 30 urteko gaztea, debatarra, eta Abadiñon egin zenuten berarekin itzordua. Han bizi da. A ver, Xabi. Somos hipócritas desde la cuna, ya que critiqué. Nik uste norretien fixo batikan ez dutela inoiz barrein. Ezagutzen baet, eta baina rollo kolegeo de lagun artekoa, igual bai. Nos contradecimos por naturaleza, pero es... Momentu baten, igual lagun batekiteu txisten bat, eta segititezu. Bai. A ber, bitu, kauza bat. Hor da pertsona bat, zeakin. Horren horrekin, eixeita eta bakarrikan dago. Hori izango da. Bai, gortez normatibo bat daka. Ja. A ber, gametu moge garba da, Xabi. Kaixo. Xabi. Gon Xabi zedan, Xabi. Xabi. Ari. Ari? Kaixo. Kaixo. Placer bat. Ni Borja. Borja, placer bat. Ez, pixkat harritu eta ikuste izuet. Bueno, a ver, bai. Fiscal. A ver, esan kontatu. Anik espero, ordurina, venga, kafiatuko dugu. Bai, seri. Palatxon, bade gordun. Ze torri zaizu burura? Lehenengo, a ber, laguntza garazunen atatzeko, claro, bakarri. Ni kamara izan nintzen, Ojo. Ojo. Jo, enekin nola reakzionatu, pixka gaixen sentitzen eza, hortikan normal ikusi jot eta altxadan enekin zein, zeba ikusi jot besoa falta zitzaiola, realidade hau ikusi izan dut, baino ez hain gertu, orduan ez tekin nola jungoan. Nazu naguntzia... Netan? Lota loro gaita magost. Bai, kizun ondo moldatzen zea, firmatzen nahi nez, ondo agintzen moldatzen, kartera hartu atea... Moldatu berko. Ja, baina ez dakit, impresio hori, nola hartzezun kartera, ustezun... Tita. Artista bat, Xabi. Bueno, kapa jungo ya, ari zai da kauta. Lasai, hango izut. Bai. Lagunduko izut. Kafi... Ale. Venga, arri, animo. Ja, ba, no, claro. Bitonik ikusi nunen, hau atzetikan, da Xabi, kafiakinola, tortillakin, flipau. Ari... Bai, antxe, tortilla pintxua. Eskerrik asko. Bai, ez da. Zater hori, arrozkazateko. Egun hori A ver, eriko saion, edo ez? Bai, baina moldatzen zea guztet. Bai. Bueno, honegin? Honegin? Bai, bueno, no esti fantazia supersua, se behatzetan efekatu nahi ez dazkazula. Bai. Hola jaio nintzen ni. Jaiotzetik. Eta genetikoki. Ez genetiko jo, izik eta moztu inbiarri izan duten, porque etzan ondo garatu, tripan. Osa, orduan, bizita osoa zua, ja. Bai. Jo, basez, basez importa erakustia ber atzamarranak da... Ez. Bai, eta jaiotzetik, mila operazio, baina, bueno. Ostra. Bai, ate ginen, eta azkenean hori da ezagutzen duten bakarra, ez? A ber, partez bai eta ez. Zero pena. A ber, bandimao kristoan gaixko montu hortan, baina ez dit pena daten fantaulako beso bat, o hanka bat. Nola ez eta malformazio bat, o ez que esten nahi? Kau, ez que horriztegi ere importantea da. Bai, a ber, nik ez dakat arazoik hitz horiekin, ez gaitasuna hitzakin, baina nik ez dut uste ondo erabilitada daunik, porque nik uste izan alda gauzak zailtzen dizkizun egoera bat, baina ez gai banaiz gauza egiteko, ez? Obvio, ez que esan dauna gai edo ez gai izatea. Hor dago kontzeptu hori, gizartak ez gaitasunak, karo. Beste modu batean, baina gai bada. Eta zuek, Xabirekin bere lanera joatean, konprobatu alizan zenuten nola nahi izatea, ahal izatea da. Gu baino gaiago goza, bai, supergai da. Gu baino. Hemen, enpresa bat, dakat. Que fuerte. Bai. Cuidado. Toma lo que me encanta. Hauxe da. Gimnasioa. Bai, itxoin. Crossfita. Ikusiko zuena da... Sok. Baina nola altzatzen ditugu pisuak. Ikusiko zu? Erakutuko zuet, gaur
ingo dugu mugendu bat. Clean. Barra, lurretik, sorbaletara kargatzia. Vale. Vale? A ver. Osa, peso muerto bezala. Peso muerto baino Peso muerto con baino salto. muerto. Ni honekin hilingo nahi, a ver. A ver, peso muerto digo yo. Mutilao. Ai, ama. Ai. Es que, a ver. Zan Zebat increíble. pisu zangan jarrita? Papilla bat. Zu baino eskoz gehiago. Bielaunetara barra, hanka ikutzen eta gora. Horia, holako bost. Apario... Ara un año kero esango igual, Zapa! Amatxo baitzia. Venga, behitu horrera. Jainko maitea. Apoiatuko zue, hankan ebez, bihar bezue, bai? Bai, nik ezagat barra. Vale, zintzilikatuko gera. Eta gora, bera. Gora, bera. Eta hola, 15 bat. Boa, flipatzen nahi nora gidan Xabi igotzen, besokaraka. Eta ni bi besokin, eske, impresionante, itzi gabe nao. Bat dira, ditu bazparean. Iru saldo. I can't. Ole, bitu, bi beso. A ver? Azkenean gu batzutan esategu, jo, zesaia hau edo hau, no seke, eta bitu gero dau jentia gu baino zailtasun gehiago ditu lagunerokotasuan, eta gu baino askoz jarrera hobeagoa dula danetarako. Eta gu hemen kejaka. Bihar nola goratuko diazue? Gorroto pixkatekin edo... Gorroto jaiaina guatuko geha zutaz. Ni nintzat bihar guatuko nahi zutaz. Bueno, eta noiztikan itezu crossfita? Ni jua crossfita itzen, bost urte. Prozesu guzti hortan, txikia zinetikan gaur egun artean iritsi zean on arte, mentalki, indar hori, indar mental hori, ikusi ez zure burun. Bai, ni txikitan azkenian, bai ikusten nintzala uste nula esgaitasun bat nakala, ez? Porque azkenian, kanpotik hori esaten ziten, esgaitasun bat dakazu, umiak bulina, burlak, 16-17 urtean azkan arte, ez nu nahi izerrin, enu nahi kalera atera, claro, nik eskutatu nahi nuan mundutik, ez? Baina bai eukin nuela, momentu bat, espilu bat enan aurrian, eta esango, hau da gure bizitzak hola jarraitu berdu. Oin arte ez gara bizi. Guazen gauzak probatza da, ez? Claro, nik imaginatuen Xabi fuerte hori, eta hurrengo gunean jasi nintzen, pausuak hartzen. Baina egia da, banakala beste inguru bat etxean, nire lagun, gertuko lagunak, beti zaudela animatzen, ez? Eta ja, txikitako pertsona horiek, gaur egun nik ez diet nola ez horren gor, nik nire uruakin oso arro nao, eta azkenian, ez dakasuna arrazoi, eta ni azkenian nahi Xabi, eta nik erabitzen dut nor arte ana izena jatu. Ole, oso ondo, txapo. Txapo, super... Eta gero zein da ez gaia, beha jorite zinoen lagunako, beha, azkenian... Igual, azkenian txikitan hori ez bazitzaion pasako, igual gaur egungo Xabire etzan Xabi hau izango. Ordu, bueno, danatik ikastea, ez da? Bikote, unkitu intzineten Xabiren historia ezagutzen? Bai, bukarako kriston historia pertsonal polita da, eta superazio askoaka. Bukarako eguneroko gerra baten bezala dago. Egunero bizi berdu handicap horrekin. Gustet zein da hartxua dan, beha, bere buruarekiko, esatia, ez dut hemen geratu nahi, beste bizitza gukin, ez dut ole hon nahi, aldazin eta gizarte honi aurren goiot. Eta buskatuko zezate nahi jendiek, eta aurreak jungan ez dut, hori ezako bai izan zala de, jo, hau pazu, no? Zuen esperientzia etzan hor bukatu, Xabiren bizitzaren parte garrantzitsu bat ezagutu behar zenuten. Ikus ezagun. A ver. Bai, ama, beste hori ditzat, besoan kontuakin, bezatzen un ez dena neska eta hor behien neska dago. Flipatzen niniz. Gaina, kriston guapa da, ez que nun bat espero, neska kuikusiunikan. Kaixo. Hola. Apa. Selene boza eta selene ari. Apa. A ber, nola pentsatzen zen nula itzula neskeukiko, benetan? Ai, txika, ez dakit. Ni, ez dakit. Baina, zu horrelako pertsona baten fijatuko zinen, diskoteka batien, adibidez. A ber, ez que jendia zurekin fijatzea, ez dakit. Txika, pues, ¿por qué no? Zeba, nik bai. Eta noizik zoazte batea? Oindela 3 urte. Eta nola esautu zinen, no...
Bai, nola. Tinderren bidez ezagutu ginen. Txokatengo zin. Erantzun positiboa igual enun eukiko. Hasi zinean behitzen Xabin argazik, bea fisikoki, nola agertzen zen, Bera den moduan ateratzen ziren, bai. Baina, bueno, niretzat beste ezaugarri bat zen, eta ez dian importa. Nire ustez eredu bada. Ni oso eskertuta nago. Xabi, erakutsi gazu behintzat, kapazitate plenoa gazula. Así que eskerrik asko, benetan. Benetan. Bueno, egarra Xabi. Ni flipatzen da, zu? Ni bai, ni aurre hiltzi asko neskan da bain, zer jo, puska bain ditut. Gehien bat nik ustetu atatzen zain norbait Tinderren Xabi bezala, super like. Nire, nik usteet, honek ematen pentsatzea de, fisikoak, pixka txaetiko gea, nik usteet gizartzea hondikan hor da, hola. Kapazidade berdina azkau, denak. Gizton pertsona hona galtzeitugu gure superficialedoren kulpatik, baino ni nire kasuan oso konstientan niko superficiala naizela. Eta Tinder, ulako aplikazioak dana, itxura da. Zuek Xabi ezagututa, ze aurreritzi uste duzu eutzi dituzuela bidean? Nik asko ikasi nun, Xabi gatik asko ikasi nun, baina Selena gatikan ere bai. Ze nola ez zion ematen garrantzi, beretzako etzan arazo bat, bere mutilak ez eukitzia behizat ez da ez denun. Ezke hori da? Azkinean bizitza, ez da? Ziar esango nizun, gorputzeko atalik hobena burukoa dela. Bueno, bagoaz, ikasten eta batez ere aurreritziak bidean uzten. Lara, Xabi eta Aida egunero sentitzen dira beraien fisikoagatik epaituta. Zuei gertatzen zaizue? Bai. Bai. Gizentzen naiz pixkat, eta bat-ematek jain berdu komentarioa, utzi ja hainbeste jaten, Como, ostras. Adibidez, nizare sozialetan kontenioa sortzen dut, eta egunero topatzen ditut, timbarri gita. Bueno, niri esate hostia pija de pueblo, basta izer esan da, Esperimentu bat egin dugu. Ikusi nahi izan dugu, gure fisikoak nola markatzen ote duen besteek gurekiko duten iritzi hori. Batzutan asmatzen dute, beste batzutan ez dute asmatzen. Adi. Maria, Ari, Oda Borja, Omel, Jasone eta Irune. Hori ez nun espero. Qué guai. Atento, zeriren kositas. Qué guai. Galdera batzuk egin dizkiegu, argazki horiek ikusita. Gauzatxoak. Entzun ondo erantzunak. Ostra. Irudiagatik bakarrik, nik uste Ari jateko nuke lanik, Joni ideia dan bezala lotuko nuen igual Ari. Neska usango nuke, Ari. Batez ere begiradangatik eta poseangatik. Igual bere jazteko eragatikan. Ari iruditzen zait txonina, ze gizartek dauken prototipoa txonina betetzen du. Ole! Pues cuerpazo, benetan, Ari, zuzara txonia. Toma. Bueno, bai, kizuz txoni. Dagat estilo. Oain bai, argazkioi, txoni ez. Txonifikatu entzea, barkatu. Kaietana igual pasatzen zut. Nik txonia naizela izan diaten ere izakera. Ostras. Kirola, bueno, Mariak, dakalako gorputz landua. Abdominalak nabari zaizkio adibidez, eta besotan ere muskulak nabari zaizkio. Maria, eskala da itxeko txura hauke. Bere fisikoa deportiba bezala da. Omel da kirolaria, arrazoia, ikuste zaio arpean itxuragatik argala daola, eta ez dakit ilangatik, futbolaria dela. Bueno, a ver, egin ezan oso pertsona aktiba, naiz, eta nik gimnasio eta naiz sola juten, baina nik dantzaitet, pole dance, twerk, osea... Nik bizi osoan kirola egin dut 3 urteetatik, judo egiten hasi nintzen 3 urteekin, baita eskiatzen, baina azkenean 18 urteekin lanean jarri nintzen, ez dut kirolik praktikatu. Omel, ikusi duzu zuetzara egun kirolaria, baina argaltasuna zuzenean kirolakin erlazionatzen dute. Bai. Gazteak dira,
Ni Borja. Borjak dauka kooperatiba bateko partaide izateko itxura guztia. Hauetatik pinta gehiena daukena da. Borja uste dela enpresaria. Kooperatiba informatikakin lotuta edo... Hola. Adina ere igual, balitzake enpresaria izateko eta ni uste 30 urte izango dituela. Naiz enpresaria. Horrengo zuentzat, ez dakit, Haber, itxura badakaz. Bai, 25 urte askat, Hogeita bost. Bueno, Bueno, eta nor da enpresaria orduan? Badago? Bai, gila. Bueno, karo, badauka taberna bat. Hogeita bi urterekin betea justo direk egin un taberna, 3 sozio, gera, hor jarraitzen dugu eta oso ondo eta konten. Jasone. Zergatik guapa da, no sé, gorputzona dauke, horregatik. Ari eta Marian artean, esango nuke dagoela postua, niretzako. Ari, osten da guapa dela, Sin palabras. Nik Irune aukeratuko nuke. Bai, erakartzen dit. Begorputzan forma ere niri gustatzen zai pertsonalki orduan. Neska Jasone eta mutila Omel. Omel. Netzako iripar batek, transmititzeolako gehiena. Soltero dago, Soltero aldo. Nire, bai. Bai, hau, denak. Ze nazkauten hau esatez, zein ansiki eta zein ez, bere itxura batio prototipo ez delako jasazioa denak. Txapo. Oidek eta azkeneko pertsona hori. A ber. Oso arrona honi pertsona horretaz. Borja, zure izena ez da behin ere atera. Ketxasko. Bueno, azkenengo horretan. Oazen markatzea hori, Borja. Nik uste azkenean horrek bai hartzen duela esan duena, lehen, no? Azkenean irudiak hartzen dut, ez dut, mateunez ez dut hartzen gizartzean daun prototipo sekzio hori. Aski hori oso zaila, hori... Nik esango nuke agian Irunek sufritu duela. Ez daukelako prototipo hori eta gaizki behatzen dielako, eta hortik anasita, gero bullyingek ekartzen duen guztie. Nik Jasone esango nuke sufritu dela bullyinga eta zergatia, bere irrifarra ez dela oso naturala eta bere besoen postura baita koibitua dagoela bezala ematen du. Gaur egongo estereotipoa kontu neukita Irunek igual jasan du, naiz eta gorputz oso politiak nire ustetan. Eta gero nik igual esango nun Jasone, argazki guztietatik igual dela bere gorputza gehien tapatzen nahi dana edo hola. Gehienek Irune esaten dute? Ja, ez dakit, joli. Argazki bat bakarrik handaka, Ez duzu bullyingik sufritu? Ez. Eta zergatik uste duzu? Pentsatu izan dutela hori. Ez dakit, ne ustez gorputzagatik, gaur bere komentarioren bat esan dute, igual gorputzagatik, jolin. Ez dakit, gelditu nazera probetizitean ni estereotipo de pertsona bullyinga sufritu duna zai gustau, Jasone, zure izena ere irten da? Zuk bullyinga sufritu duzu? Bai. Ez oso gogorra da, eta bertaz hitz egitea be, eta jendean abaritzen du, azkenean notau egiten da, jendean behiatzea kaletik, ez dakit ni igual bizio egin dudalako, baina ni jendea kaletik ikusteakoan nabaritzen da, nork igual sufrituen eta ze motatakoa sufrituen duen be, asko nabaritu egiten da, eta oso gogorra da hori ikustea, eta zu nabaritzea, zu bakarrik igual batzutan zu ez zara gogoratzen, zure burmuina eliminatu egiten duelako, baina jendea nabaritzen duela konturatzea oso gogorra da. Maitea, gauz bat izango dizut, respetu guztietatikan, nik adibidez bullyinga jaso izan dut 6 urtetatikan, baino hor
prozesu hortatikan txikitzia o handitzia zure erabakia da. Nik oso gertuan bizi izan un kasu bat, eta nik mundu honetan gehien maite duten pertsona batena da, eta adibidez ez daka bere jarrera, ez? Osea, kriston humila da, ez du inor juzgatzen, azkenian zure jarrera ez da izan, bate, eta azkenian zure inseguridadiak dikoazelako horretik, baina zu pertsona bat, gimnasioa jutealako lodilla eta jumertzala erropa zabalakin, ez? Azkenian zu, baina zu etxealako pertsona segura bat, eta pertsona hori, autoestima daka, seguridadia daka, azkenian... Ba, noski baietz, zani, gero, aia azitzeitakoan bai esan nuen, oie, txapo, osea, es que ni ez nazka pasa, oieteko, eta gauza asko igual, ni erreflejauta ikusten nintzalako zen, baina nire arazoa da, eta ni badakin nire arazoa dela. Total. Aurreiritziak badaude eta egongo dira, baina zaitu behar baina, bueno, horretara torri gara, aurreiritziak puskatzeko, azkenean nire ustez aurreiritziak ditugu, puskatu, horretaz ikesi eta jazta. Itzuliko gara, gure errealitatera. Omel, Maria, zuek bere lagunak ezagutu zenituzten, eta haiekin kuskuseatzeko aukera ere izan zenuten. Bai. Bola, eta lehen esan zu, parranda gustatzen zaizula. Begira da gehiago, gutxigo, kaletikan baino... Hombre, niri iristen da momentu bat pixka desatatu iten naizela. Ja, de por si bedatzen malin badeate, baina dantzan azten naizunean, pues imaginate. Bueno, Lara, eta parrandatek itziten nahi gehala, claro, a ver, parranda handano dakigu, ligoteo momento hori... Nola bizitzezue, o nola izatea... Gustatuko zitzaiten gutxio legatzen dut, baina... Danok! Baina zehose bai, zehose, bueno, bai. Zatea, Lara askotan, norbait gerturatze zaio, eta da, bai, baina nerekin nahi du, ez du nahi, ez tekizia bakizia zergatik nahiko nerekin. Eta horraztea bere buruan... asko jartzizkio bere pelikula montatzen, eta azkenean konturatzako, pasada momentu. Baina, bueno, hau parrandan bakarrik ez, haure bai Tinderrian bueltak aibiltzea. Hombre, gehiago bezelan, eska osondo. Ez zait inoiz suertatu, eta nire ustez gaur egun ez. Nez, hasiera baten ez, osea, ligatzeko aplikazioak ez ginen oso fizikoak dira, eta begitatik sartu bertzaizu, bum! Tinderren azkenean nik jartitu nire argazkiak, inoen gaina nadie. Adrera kuntzi gutzu arren nola dakazu. Bueno, bere ben pixkat argaloneon, bale? Baina... Ze guapa, ze guapa. A ver, eski azkenian... Eski arrazoa. Tinderren, a ver, nik azkenian... Baina pertsona lodi bati baita enanismo duken batei ez? Nik bizitza hontan niretzat, osea, da supergarrantzitsua, mendilla, kirola, dantza. Azkenian nik berekin izango nuen dantza, osea... Baina gero hor berriro aztezea, eta zeba emango zin match. Zeba emango zin like, hau esan nahi dut, porque askotan gertatzea, pixkat korputz arraroekin, bai, sakondroplaza daukagunok, edo beste gauza batzuk, obesidadea, eta sexu munduan, intimitatean, eta gauza hauekin morbo asko dago. Eta ontaz konturatu naiz. Eta orduan, pixkat tema delikatua da, eta orduan hori ere pasatzea, de manual. Jolara, izugarri gustatu zaitzuekin eguna pasatzea, eta zure bizitza nola moldatzen zaren, eta dena jakitea. Pasatzen naizen leku bakoitzetik, pentsatuko dut, agian hemen Larak ezingo luke zerbait egin, o... Jo, hori da, azkenean programa honen helburua, danok pixkat hori pentsatzea, eta danon artean gauzak aldatzen jutea. Lararekin egun pasa egitea, zertan izan da baliogarria? Ninera osunarketa Laran inguruan da, plazarrat izan zen, behasagutzia, berekin egun hori pasatzea, eta pixat ikustia ez da hola gizartia inda, beha bezalako pertsonak eoteko. Eta inbardebula hor lanketa bat guk, gauzak errestu, ze errestia dazkaun ikustet. Jasone, Irune, zuek ere, Aidarekin ez ustekoa eraman zenuten. Erronka bat jarri zizuen aurretik, arropa erostearen erronka, eta uste dut etzala bat ere erraza izan. Irune, arropa denda ezagun baten, taiarik handiena hartu den dugu. Orduan, betu. Top hau, eta larruzko gona honekin. Ui, larruzko gona honek ez dakit, eh? Bueno, oin kontau. Osea, ze fuerte hau izatea taiarik handien. Bai. Beti gertatzen da. Bueno, banago, ja jantzina. A ver... Bai. Baina beitu ona, eske onaino, ja gehiago ezin dut. Osea, eske ezin dut. Utzi. No, kenduko dut, porque vamos. Kendo esazu, utzi. Beti gertatzen da gauza berdina, denda handietara joten ginenean,
beti tai handienak aidarentzat ez ziren sartzen. Osea, nik eske gainera ez da me queda un poco justo, es que da no me entra. Bueno, badago, Zer iruditzen zaizu, Itxusia. Kamisetan nire amonaren etzeko kortinak dira, osea, barkatu. Eskertzen dizuet asko zuek egindako esfortzua, baina egia esan da nik, oaintze bakarrik interneten biden erosten dut. Ze bestela, ezinezkoa egiten zait. Bai, eta pilo bat, eskeri oso humore arraroa duta. Eske oso meltzurra naz, benetan. Eta jendeak kalean behiratzen zaitu edo... Komentarioak, bai. Ikusi osuelen eramaten nuen txamarra morea? Bai. Eta esan zuten, beitu, no seke, mira, una uva gigante. Alakoak esan zituz. Eta zupa akizu ze kontatu nizun, hori egia da. Alakoak beti esaten didate. Baina nire zaitu arregurea sartzen, ez dakit. Hombre, tristea da eta gogorra. Azkenean gogorra da. Zergatik esan behar diazu hori. Orain parre horiek ikuste dituzu eta txarto sentitzen zara? Bai. Hombre, baina txarto interpretau aldelako. Osea, ni ez naiz, osea, ez nintzen barreiten komentarioa bakarrik egoera. Osea, berak hain natural esatea, hain... Ez que, ez zen komentarioa bestela esateko forma. Baina ustez bai, zen nire adibidez komentariak ez idan grasirik egin. Jasone, Aidak ez zituen txarto hartu zure parreak, eta laguntza eskatu zizuen, sare sozialetarako argazkiak ateatzerako orduan. Bai. Hona etorri gara, argazki batzuk egiteko nire Instagramerako. Baina, zuzer za, influencer edo? Bueno, a ver, influencer ez, baina pasaban urtean, edertasun txapelketan batean partu hartu nuen, eta Miss Kurbis Internacional Bizkaia 2022 naiz. Ni ez nekien alako, oza, zuen pisuko jendeak, edertasun txapelketan partu. Ni modeloa beti lotzen dut argal dauzena, kaltuak eta holan. Baina azkenean modeloa izatea ez da taia bat bakarrik, ez? Bebai, lodiek arropa jantzten dugu eta modeloak behar ditugu. Noski. Osa, zuk imaginatzen zenten edertasun txapelketa baten... Azkenean ez da zure kulpa ez dare hori pentsatzea. Azkenean guri txikitatik ezarri dizkigute pauta batzuk, ez dianak aproposak, baina gu modelo, osea, zein zartzea modelo hoien erropetan. Zoen zintzera zaren ikusita, ez uste duzu, ni edo alako pertsona bat seksi izan alda? Ez. Ez que, ez dut inoiz beha ikusi, baina, igual, harritzen naz, ez, baina... Ez duzue inoiz neska bat adibidez nire gorputzekoa, ez dakit, bikini bat jarrita ikusi? Ez que, desatzein egiten zait, baina situazio, ozera, dalonora, begiratzen bauzu, igual, txarto sentitzen da persona hori, eta ez deust nola sentsazio honen moten. Ze agian zuek pentsatzen duzue beti pertsona lodi bat txarto sentitzen dela bere gorputzarekin. Baina hori ez da egia izan behar. Baina ez ez dut imaginatu, ohe baten gizon potolo batekin, ez que... Aitortu behar dut, a priori ezetz, baina gero gustatu egiten baldin ba ezait, bai. Ni potola naiz, eta ni inoiz ez ditut arazorik izan ligatzeko adibidez. Osea, agian da, ze justu naiz oso irekia eta holan, agian hori bebai lagungarria izan alda. Baina agia izan da nik ez dut alakorik jasan. Igual, nirekin musukatzen ziren eta hola, baina gero ez zuten nahi bere lagunak jakitea. Ez que, hemen dazkagu konzeptu batzuk oso gaizki barnatuta. Zuek hau ikustean ze pentsatzen duzue. Niri gorputz, niri reala iruditzen zait, ez dauela erabiliz Photoshop ez ezebez. Bai, reala, baina hemen, ez que ni, ez dut. Zude zer oso sentituko zinateke hori gotzen? Bai, asko. Nik hori ez nuen nire sare sozialetara egongo. Baina nik nire sare sozialak asko, oso txukun mantetzen ditu dalako. Luzitu intzea. Txukun. Esan nahizu, ordu Michelin bat atatze bazaizu kamisetan. Ez dut igotzen. Ja, hola segungo bat, zure bizia. Bueno, ya azkena, baina bueno, Aida, baina zuk sare sozialetan horrelako argazkiak ta igotzean, zelako mezuak egutzen dituzu? Heiterrak eukingo dituzu, erakutsiko izuet pixka bat. Ba, a ber. Ia, ba. Ba, beldurnaz, benetan, eska jendea oso... Momentuz... Zomaltxorra. A ber, hau adibidez...
Que estás gordo y es insano, sí, insano. Y dais asco. Apología a la obesidad. Basta de normalizar una enfermedad. Enferma. Que estás enferma. Ojalá infartes un día de estos. Glotona. Que comes más que hablas. Balakoak beti, ailegatzen zaizkit. Zu ez da izelan esaten desun irribarre bat egin. A ver, es que egia esan da, sare sozialen ikusi ostean, barkamena eskatu behar dizut, oso... nire pentsamendu oso markauta naukan eta keba. Nire burutaz, lotzatzen naiz momentu enten. Edo zein momentutan, zeo zer gaizki... Bea sentatu zaizu edo, Jasone, Aida ezagututa gero, ze aurreritzi puskatzea lortu duzu? Bai, pizkat moztu egiten zarela, gero pentsatzeakoan. Berdin du nahi duena jantzi aldu, bera ondo sentitzen da. Ni pixka damututa sentitu nintzen. Ni bai egiten dodala lotu pertsona bat lodi egotia ez zaintzeakin. Ta Aida ikusi nun jaten dula danetari, aktiba dela. Eta hori nik a priori ez nun pentsatzen. Asko ikasi denun. Aste honen ondoren, ze sentsazioekin gelditzen zarete? Nire ustez prejuizioak asko pixatzeuela pertsonengan. Egun hori pasata gero buruak pixkat klak. Xabikin ikasetela pila bat, beak nola ikusten duen bizitza, no? Ze filosofia naten dut, eta hola ere balmarko gunun denak. Ni pizkat egon ziren momentua deseroso sentitu nintzela, baina, azkenean bizi eta ikesi tendozu, eta nire ustez guk ikesi inginu. Bai, pia bat aina, bai. Eskerrik asko dan hori, bereziki zuen zintzotasunagatik, eta kamaren aurrean, kasu askotan filtrorik gabe zuen burua erakusteagatik. Mi esker, eta datorren astean abia puntua gehiago. Zuri. Eskerrik asko. Arazoan inintzen, arazoan ineukan, baina ez dut aukeratzen, zer sentituko dudan. Gorputz bat normatiboa den ala ez, irizpena normatibo kontsideratutako gehiengoak ematen du. Berdinak diren bi izaera existitzen ez diren bezala, ez daude bi gorputz berdin. Hor dago erronka. Maite ditzagun gure gorputzak besteenak errespetatuz. Aniztasunean dagoelako aberastasuna. Eta errespetuan elkarbizitza.